Kaixo, Daral elkarteko 90 gazte Zumaiar gara, Gipuzkoako kostaldean kokaturikoa. Bi eskola ezberdinetan ikasi arren, bat publikoa eta bestea pribatua, 2015ko udaberrian Tindufeko Sahara errefuxiatuen kanpamentuetan burutuko dugun elkartasun proiektuak lotzen gaitu. Saharako errefuxiatuek bizi duten eguneroko errealitatea gertutik ezagutu nahi du. Bertako familiekin astebetez elkarbizi eta haur eta emakumeen egoera ezagutu nahi dugu. Gure adin bereko gazte Sahararrekin ditugun interesak partekatu nahi ditugu. Gure begiz osasun eta hezkuntzaren egoera ezagutu nahi dugu, bertako ospitale eta eskolak bisitatuz. Errefuxiatuen kanpamentuetan elkartasun proiektu batzuk burutu nahi ditugu. Proiektu horien artean honako hauen nabarmentzen ditugu. 21 eguzki plaka erosi, prestatu, eraman eta behar handiena duten 21 familia Saharari montatuko dizkiegu. Hartuko gaituzten familietan LED argien instalakuntza burutuko dugu. Auzolanean, egoera txarrean dagoen lehen hezkuntzako eskola bateko hobekuntza eta errehabilitazio lanak egingo ditugu. Eskola eta osasun materialaren bilketa egingo dugu, ondoren kanpamenduetan banatzeko. Eta esperientzi guztia dokumental baten bitartez partekatuko dugu. Amets hauek bihurtzeko zuen laguntza ezinbestekoa izango zen. Laguni ezaguzu ekarpen ekonomiko batekin eta proiektu hau gurea bezala zuena ere izango da.